itsasoak egiten gaitu. Bere bizitasunak, bere gogortasunak, bere indarrak. Bere edertasunak ere bai, eta batez ere bere helmugek. Itsasoak esna iraun eragiten digu eta erne edozein aldaketaren aurrean. Geure bezeroak bezalakoa da, bakarra, bizia, aldakorra. Gero eta urrunago joan arazten gaitu, eta batipat norabideari eustera bultzatzen gaitu berrikuntzan. Horrexek laguntzen digu onena ematen eta hobeak izaten, beti ere helmuga zehatza eta amankomunekoa ahaztu gabe. Konpromiso osoa dugu kalitate zarrantza dezazun. Zure ekipoak eraginkorrak izan daitezen eta zure zerbitzuak produktiboak, beti ere irabazi handiagoak eta etorkizun hobea izan ditzazun. Eta egin, geu gauden hemendik zeu zauden horra egiten dugu. Geu garena izanik, eskulana eta teknologia uztartuz, konponbide argi egokietan neurrikoak eskainiz, etorkizunerako bidaia on eta ziurra egin dezazun. Itsasoekin gara eta lantaldea ditu eta berezitua produktuan zein merkatuan. Denari emandagoaz zeuregatik eta zeuretzat. Zeren itsasoan, ezer garrantzitsua bada, indarra baino gehiago, norabidea baino gehiago, haizea baino gehiago, segurtasuna da, ziurtasuna. Naberan beti izango duzu bidelagun.